artean daukaten lehia horretan zailkatzen direla eta bueno, pixka bat bestea baino ahulagoa direla eta bar, ez Donostia Arraunek erakusten du ez. Joan den urtean ere, zeigarren zailkatu zen, bere atzetik eratu ziren besteak Izultza eta Castro eta aurten ere, hor dagola eta ez azkena egiteko asmoz, ez? Aurre aruntz jungo dire eta ligan zehar ere, lan polit egiten ari dire eta ez da esan ez bezala hemen daudela opari baten bitartez, ez? Beak Arrauna oso poliki egiten nahi dira aurten eta nik uste dute lana txukun egiten nahi direla. Orio nagusi da, Oriotarren kanpauntzia nagusi hasierako txampan Donostiarrek muturra erakutsi, baina berehala Akuariun aldera Oriotarrek abantaila hartu dute eta oso seguru, oso sendo eta jakina. Olako abantaila lortu dutela ikusi eta gero, oraindik lasaiago eta nik uste konfiantza handiago sari direla Jose Luis Korta. Ez dago boto estropatea altzerik, no? Juko dia, bandera edaztia hor, barruba esango da, venga, gaur bandera ere. Abantaila, oain helburua, abantaila. Abantaila, gaur bandera sententzia dutela jaberdu, hori izaten leheno konsinata, gaur hitzen zait, tiportan estropa jarri kontxan, bentak horrekin bueltatuta, zaila da, horrek emango die, beste trineruak bultzaka bezala, torko dira. Hondarribia txukunari da, bigarren postua lortu dute, baina Oriotarrek lortu duten abantaila oso handia da. Lau utzi, behar bada, post utzi. Aquello igual, keitzen nahi zaio, eta ikuste da gaina Arraunin ikerri ondo doztila, esaneke luze ikuste da Hondarribia ja heldu zinik antreinerua, eta hori jo ikusten zan, hori jo zaturrela, olatik espaleo bezala, no? Bueno, eta Astiller hori buruzen esango dugu, hor untzian da Lujanbio, Valentin eta Jose Angel, Aitona eta Aita izan ditu hor Maixu, eta orain gogoa baita ere, historian zehar sartzeko, orain artean lau bandera lortua ditu, bosgarrengoaren bila baserri, gaur behar bada sufritzen izango dira ordenak, Kantabriarrak eta baita Lujanbio bera ere. Berak bere borroka partikular horretan pixka bat, Aitan marka iritsi nahian, hori zuzan duzuna, lau ditu, hiru pasai Donibaneko estapekin, beste bat Donibaneko arraunlariakin lau, eta aurtengoa ere eskapo egingo dio, eta beste urte bete etxoin berko du, ez? Ondo ari dira lanean, eta beren asmoa ona zirenez, ikusirik hori jo egiten ari den lanakin, ez dago dudarik, ez? 17 minutu, lehen txanda hasi den eskeroztik, eta punta ingurutara hurbiltzen ari dira, horregatik zaletuen oiuak, jakina, animoak arraunlari guztientzat, eta olatuak aprobetxatuz oso ondo orain Donostiarrak, Asier Lópezek badaki olatuak hartzen eta kortak esaten di, batez, bi edo hiru ere bai. Ikusi da aurre hartu jo lauan, Astilleroia, Donostia, ikusi da Astillero momentuetan azkena, eta Hondarribia ere ondo da torroan, esan duke Hondarribia ere ondo. Orantxe olatu buruan Hondarribia, momentu polita izaten da. Hori joan hartuko du. Hori jorentzat orain olatu ederra, oso ondo hartu du Oscar Rodríguezek, segundu batzuk irabazteko oso ondak izaten dira horrelako aukerak. Hori ikiari ondo torri da, hiru lautara torri dira eta ondo. Hor treñero baketu dira garbi besterik, no? Eta orain beste bat Oriotarrentzat. Orantxe baian zartzen Oriotarrak, olatu buruan indartxu. Eta baina abantaila honditu, pixka bat goman lan egiten du, batek hartzen du olatuak geho besteak, pixka bat alderatzen dira, baina dudarik ez do hori joke abantaila mantendu egiten dula, eta lehia dagola hirugarren eta laugarren kalean. Eta oso polita baserri, oso polita. Pare-parian datozte Donostia Arraun eta Astillero, olatu berian daude. Eta asko estimatu izan dugu beti Asier López patroilanetan, eta orain ere erakusten ari da, olatu pixka bat dagoenean berak badakiela untzia ondo eramaten, eta toki hona hartzen eta indar hori aprobetxatzen. Eta aurre hartu diote, nabarmen, untzi bat hartu diote Astiller hori Donostiarrek. Eta esaten genuna leheno, olatu berean etortzian, parekotasun ondila dago. Baina batek indarra gehiokin olatu hortatik eskapo egiteko alegin horietan lortzen badu, akabo, igezi egiten du, eta olatu baten aldea, segundu asko dira. Itxasoko epailea ikusi dugu bandera astindu eta esanaz Donostiarrei pixka bat baborraldera hanka egiteko, baina ez dirudi hor arazo handirik izango denik Jose Luis Korta. Ez hor tartia bitrinero pasaliteke, baina toki garena hori jo dikoan tokia erdi-erditika. Ikusten da hor erdi-erditika, behan nahi du tokia, hori da, hogarrena. Emeretzi garren minutua aurrera doa, zeiruite zaizu, hogeiren bueltan. Nik ditzen da eta hogeita maoz bat hori biliko dago, hogeita apten hori biliko diala. Joantik urruti dago, baina irutzen da eta alartaz gaina, deun ikerri hona dala. Hondarribiakoen alegina ikusten duzu hor begibistan,
Hondarribia bigarren postuan dator, Aitor Carrilloren agindutara, Donostiarrak ere hortxe, pixka bat atzerago eta laugarren dator Astillero. Orio, estropada eremuaren erdikaldera etorri da Baserri. Bai, hori komentatzen genuen lehen, pixkat erdialde hortatikan, leku onena bezala dela, denetatik eskapo ginez, eta alderantzit, Hondarribia lehenengo kalea dultzu bezala, pixka bat Oriok botzen ditu nolatu horietatik urruntzeko, ez eskapo egiteko. 20 minutu eta 6 segundu orain. Berroita bi palan Orio, berroita bi palan. Hori txampa, hori txampa. Bai, pixka bat hori, bandera jokuan dago eta gehienian gertatzen dena, gaur erabakitzen da bandera lehenengo egunoan huetan, eta dudarik gabe nahian, ez? 20-30 hor nunbait, igual jetxiko dira justuan. 20-29, guk harturiko denbora, behin-behineko denbora, Oriotarrentzat. Hemen dator Hondarribia bigarren. Atzen nolako zuloa. Bai, eta Astillero atzenekoa, ez? Tarte handi jamarrakin. Hondarribiak amaitu, 20 segundu gehiago behar izan dituzte. Hemen dator Donostia, 20-57. Eta Astillero laugarren, Kantabriarrak azken aleginetan. Amaitu dute hauek ere, 21-0-7. Ez dira ez, bere lehendakari ordearen ametsak beteko, txanda nagusitik kanpo izango dira. Orio irabazle beraz lehen txandan, Oriotarrek marka polita lortu dute gaur, 20 minutu 29 segundo. Bigarren Hondarribia, eta 20 segundu zartu dizki Oriok bigarrengoari. Hirugarren Donostia, laugarren Astillero, iragarkiak eta berehala bigarren txandan.